Naufragoei, asteroideen antokira irterak badakizuen ondiren espazio untzietan eta sanbradan aztertu zuten jakitxuen eke batzie zuten azalbarurako unibertsoa kuantifikazteke egun nura maitu aurretik erabaki hartu beharra izan zuten neonezko argiak nola ikun sentiratzen gintuen noben esanez azkenean gizaki orok aurrekin behar dio bakarik azkeneko instantean azkeneko batxari egun nura iritsi aurretik erabaki hartu beharra izan zuten ies egin alabetan errugabeak direla antzesteko eta larritzen hasi zen ametxera hien asanbladatan bi aukera soili ditut erabaki bakarra hartu nuen ez zen atokira igoko nintzela